Bazen behin, xixare txiki bat. Jaio zenetik argi zen xixare jakinguratsua zela. Esploratzaile eta abenturazalea. Gauza berriak ezagutzea gustatzen zitzaion. Beste zizareekin zegoela, galdetzen zien. Nolakoa da zure familia? Eta nolakoa zure kobazuloa? Familia, bizilagunak, eskolako kideak, maisuak, denak ziren haren ustez jakite iturria. Da haiek nekez jarraitzen zuten haren martxa. Egun batean, gure xixare txikiak erabaki bat hartu zuen. Ni neu joango naiz erantzun bila. Ta horrela, tunela egiteari ekin zion. Tunela zulatzen, lurralde urrun batera iritsi zen. Burua atera eta zuhaitzak baino ez zituen ikusten. Zein baso ederra, pentsatu zuen gure xixareak. Orduan, kurrinka ikaragarria entzun zuen. Buelta eman eta basurde sendoa zegoen, baterea deitsua. Xixare txikiak korrika ihes egin zuen. Zuhaitzen artean, ate bat begiztatu zuen. Ikaratuta, atea indarrez jo zuen. Lagundu mesedez, basurde bat dago nire atzetik, egin zuen oihu. Zortez, atea ireki eta xixare txikia harineketan barrura sartu zen. Bertan, zizare familia bat zegoen. Itxuraz, bere tamainakoak, marroi eta berde kolorekoak. Hauek bai adeitsuak eta antzinako istorioen maitaleak. Gure xixare txikiak esplorazio bidaian zegoela kontatu zien, eta haiek bertan egun batzuk pasatzera gonbidatu zuten. Xixare txikiak istorioak kontatzen ikasi zuen, baita enborrak zulatzen ere. Animalia batengandik berriro ere ihes egin behar bazuen. Astebete geroago, xixare txikiak agur esan, eta tunel berria egiteari ekin zion. Zulatzen eta zulatzen, xixarea lurralde hotz batera iritsi zen. Haizea aurpegian sentitzen zuen milaka orratz bezala. Nora etorri naiz, pentsatu zuen gure xixareak. Orduan, ahots bat entzun zuen urrunean. Etorri gurekin! Baina xixareak dena zuria ikusita
ez zekien nora joan. Non zaudete, ez dute zer ikusten, esan zuen Garrasika. Hemen, sutondoan, erantzun zion ahotsak. Batera eta bestera, xixare txikiak suaren kolore gorria bereiztu zuen. Arrastaka xixareak argia jarraitu zuen, kobazuloa handi batera ailegatu arte. Bertan, zizare familia bat bizi zen. Zizare handiak, guztiz zuriak, luze-luzeak eta finak. Beraiekin geratu zen, bizitzen astebetez. Eta haiengandik ikasi zuen, sua egiten. Gauak berotzeko, baita buztan larruak jozten, hotzetik babesteko. Eskerrak eman ondoren, tunel berri bat egiteari ekin zion xixare txikiak. Zulatzen eta zulatzen, ezaguna egiten zitzaion lurralde batean agertu zen. Usainak, barazkien koloreak, eguzkiaren berotasuna, txorien kanta alaiak eta aire freskoa. Etxera itzuli zelakoan zegoen gure xixarea. Primeran, gose naiz, pentsatu zuen. Eta goseak bultzatuta aurrean zuen fruta jatera zijoanean. Txistu bat entzun zuen. Zizare nimino batek, indarrez esan zion. Kontuz, kontuz! Zeba! Larritu zen gure xixareak. Landare horiek jaten badituzu, tripako mina izan dezakezu. Nahi baduzu, etorri nirekin. Zein fruta eta barazki diren egokiak erakutsiko dizut. Horrela, xixareak, bera baino askoz txikiagoak ziren zizare familia bat ezagutu zuen. Janari ugari eta oparoak prestatzea gustatzen zitzaien. Barazki ezberdinen izenak eta zaporeak ezagutu zituen. Haiengandik ikasi zuen frutak zulatzen. Da, astebete geroago, xixareak tunela egiteari ekin zion. Zulatzen eta zulatzen. Bere etxera itzuli zen. Bueltan zegoela jakin izan zutenean, lagunak eta familiakoak harengana joan ziren ongi etorria ematera. Zer moduz bidaia? Galdetu zion amonak.
Zein lekutan egon zara? Galdetu zion aitonak. Xixare txikiak dena kontatu zien. Basurdea, haize ikaragarria, barazki kaltegarriak. Baita lagun berriak egin zituela ere, eta haiengandik ikasitakoa. Horrela, lagunei buztan larruak josten irakatsi zien. Gurasoei sua egiten. Maisuari landare onak bereizten. Eta beste animaliei istorioak kontatzen. Xixare txikia pozik zegoen. Hori bai abentura, hori bai divertigarria.